aurkitzen gera ekintza hau burutuz, enpresak jazarpen sindikala eta batez ere bihar epaiketa batetara garamatzalako langileen eskubideak defendatzeagatikan. Gure delitu bakarra lanpostuak defendatzea izan da delitua baldin bada. Horrela jarraituko dugu borrokan epaiketa atzera bota arte. Bihar 9:30 kontzentrazio bat egingo dugu epaiketaren orduan. Borroka da bide bakarra. Borroka sindikala!